Foruen enparantza. Konkordiaren iturriaren aurrean dago Foruen enparantza. Behealdean musika kioskoa dago, Gerra Zibilaren ostean berreraiki zena. Antzinean, udal musika bandak jo ohi zuen bertan eta gramola zaharraren soinuak lagunduta, igandeetako dantzaldiak girotzen zituen. 19. mendean, etxe bakoitza familia batena izaten zen. Beheko solairuan, negozioa jarri ohi zuten, eta goiko solairuetan etxe bizitza. Ikusgarriak dira arkupeak, lurra arlauza handiez egina, dendetako leihoak zurezko leiho kontrako ez, eta bigarren atariko aldaba handia. Aspaldiko pieza itzel hori jo eta etxe guztian entzun behar zuten. Garai hartan, ez zegoen txirrinarik, ez bideoatezainik, eta sormena zuten beharrezkoa. Eraikin horren ekialdeko alboan ikusten dugu Euskal Herriko herrietan ohikoa den gauza bat. Eskelak jartzeko taula, alegia. Errepara jozu lasai, zaude pixka batean eta ikusiko duzu auzokideak nola hurbiltzen diren haiek ikustera. Eta ondoren, talde txikietan nola geratzen diren txutxumutxuka. Antzinean, negozioak hasteko azokaren eta bendejeren inguruan bizi ziren. 1376ko sortzeagirian jasotzen zen azokaren maiztasuna. Otro sí, que a dicha villa de Monguía que haya un día de mercado a la semana en el día que escogiere el concejo, eta alcaldes de dicha villa. Erdi Aroko azoka gaurko San Pedro kalean izaten zen, baina mendeak igaro eta harresitik kanpora jarri zuten, Foruen enparantzan.